tabu. Apurtuten ator gaurkun, ez nil gendun. Kosteko uinekatara gizartin binomio zalera atakabun. Galdu zentzun, eskupatu sistemin kontra. Fasismoen antidoto kultur eta hezkuntza. Indaigun bultza, sinistu iraultzan. Voluntadi bidena ezapalkuntza. Ezer represiño, presiño errezkero gizarte mutazio. Beitu zematen txino, asiatik ekarritzako polbora erabiltzen ondino. Espadote zer sentiko ekarri indizino. 2018 zen inkizizino. Sinestuten dabe, sistemik badino. Bultzatzen zapaltzen zoien instituzino. Zatzen sistema zikin, amelde gertzin, sistemik badinio. Begizetan inozentzile, kristelesko esperatako esentzile. Urtiek aurrera hartuz kontzientzile. Baie galdute umetako magize. Galdute fantasi batzukoan abi. Artin galdue benegize. Eskinetan sasi ta bide gatxak erakutsitako dau ikasize. Batu jakituri harin konturetu. Politiki ez tala garbize. Batzuk bihurtzen diardi ustaien artetik pasaten sarritzen. Tarri bota biharrin gizardi eixi non dauba grazize. Ta gaur ni nahi egarri tankotiturri bai emundu miserize.